Gure bidaiaren azken aurreko geltokira goaz. Mexikoko Unibertsitate Nagusian, UNAM deitzen duten horretan, zain dugu Aizea Elizondo. Filologoa ikasketaz, euskara irakasten du, hainbat artistaren piezak biltzen dituen kampusean. Artean, Diego de Riverarenak. Horren aurretik, noski, nola galdu Frida Kahloren etxearen inguruak ezagutzeko aukera. Frida Kahlok kolore propioa du. Frida urdina. Uno se despide insensiblemente. Aizea, Mexikoko Unibertsitatean gaude. Bai, publikoa, laikoa eta autonomoa da. Ez du estatuaren eraginik edo behintzatez egiturazko eraginik. Izan daiteke mundu guztiaren eskura dagoen unibertsitate bat? Gehienen eskura, behintzat bai, ordainketa simbolikoak izaten dira. Eta badago egia esan eskaera handia dago sartzeko, ez da egoten denontzako aukerarik, hori hala da, eta jende pila geratzen da sartu ezinean, baina sartzen direnetatik egia da hori, ez dela dirua izaten baldintza horretarako, ez da. Igandea da eta esan barra daukagu unibertsitatea lepo dagoela, edo behintzat jendea badabilela hemen zelaietan. Ohikoa da, horren besteko bizia izatea? Bai, izan ere guretzat hutsik dago gaur. Ia, normalean askoz jende gehiago ibiltzen da, izaten da zirko antzeko bat. Topalekua da. Bazter bakoitzean ikusten duzu talde bat, zeo zertan. Bai kirolean, bai xakean, hainbat gauzetan. Topalekua da, elkargunea da, eta elkar elikatzeko lekua da. Oso handia da, eta oso handia den horretan, kasik hiri bat da. Kasik Hiria da. Hala du izena kampus nagusiak, unibertsitate hiria, Ciudad Universitaria. Okerrezpanago hori, 130 hektarea baino gehiago ditu. Ikaragarria handia. Oso. Zer dago kampusean? Denetarik dago. Hainbat fakultate, unibertsitate, museo, kontzertu areto, kirol, edozein kirol egiteko azpiegitura ere badago, ez da egite 8 bat frontoi ere badago, denetarik zerak liburutegiak 138 ero dira. 138 liburutegi. Liburu dendak ere bai, jatetxeak, denetarik. Balio handiko lekua da, berez UNESCOk ere hori ondasun inmaterialen zerrendan du modernismoaren, 20. mendeko modernismoaren ikurtzat duelako kampusa. Eta ikasleak eta... Buenas tardes. ¿Qué pasó? Bueno, hain da gizateriaren ondare unibertsitate hau gu botatzera eta dan atorri direla, ez? Hemen ezin da grabatu. Bai, ez, oso hori, baimen bereziak behar dira, tramite luzea da gainera. Eta tira bat beste nonbaitera joan beharko dugu. Uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida. Zuia urte batzuk daramatzazu hemen, Mexikoko Unibertsitatean klaseak ematen, irakurletza egiten ari zara, Etxeparerekin batera. Nolakoak dira euskarara hurbiltzen diren ikasle horiek hartzen dituzten klaseak? Izan ditugu bai 18 urteko gazte-gaztetxoak eta ia 80 urteko emakume bat ere, Arrasaten jaioa eta hurbildu zitzaigun, alaba eta biak etorri ziren. Eta hori, hor dago aniztasun handia. Las cosas simples las devora el viento. Ezagutu alditugu zure ikasleak? Bai, jakina. Kaixo! Kaixo! Arratsaldeon, zuekin ezeriko gara. Hementxe. Bueno, Aizeak kontatu dit, bere ikasleak zaretela. Bai. Zer egiten zenuten klasean, edo zer egiten duzue? Aizeak egindako aktibitate batzuk, eta baita arian liburuekin ibili ginen. Klase kanpoan ere praktikatzen genuen, eta, bueno, Eta zer da gehien gustatzen zaizuena edo gustatu zaizuena? Niri gehiena ematen didana, da hori hitz egin ahal izatea. Oso ondo jarri osorgatiboa, ez?
Zegin ari izate... Oraindik kostatzen zait pixka bat, baina... Bueno, zuri eta dan hori ez preokupatu, mundu... Jende askori gertatzen zaio. Bakardadean biluzik dantza. Zergatik? Nola topatu gaituzue? Zergatik ikasi nahi izan duzu euskara? Egia esan, iragarki bat hori da, ikusi nuen, eta guretzat musutruk da. Hizkuntzalaritza ikaslea naiz. Orduan, adibide batzuetan agertzen zen euskara. Musika ere gustatzen zaizue? Bai, asko. Asko. Agurren bat bidali nahi duzu Euskal Herrira? Bai, agurra asko. A ber. Zea maizeko ei. Aiora eta pitiri musu bat. Bai, zetakeko ei. Izar hori. Izar hori baita ere, pei hori. Zarkada handi bat. Ondo. Orduan egunerokotasunean ere euskal musika entzuten duzue. Bai, zea maiz egunero ere bai. Eta letrak ulertzen dituzue? Adibidez, zea maizen elektrizitatea, oza, ja, atsegin nuen, eta gero entzunez, ulertu nuen, eta... Ikasi egin ditugu guk ere esaerak mexikarrez. Orale, ondo dela esateko, edota ahorita, garai egokia noiz helduko zain. Elektrizitatearen zirrara da guk sentitzen duguna ozeanoaren bestaldean mexikar gazteak euskara agozuloan entzuten ditugunean.